ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Cuando salí de La Habana, válgame Dios, no sé. Hoy. ¿Se acaba el tiempo? Qué mal. Mututu injek izena, zure izena zein je? No sé. No, está ahí. No sé, no sabemos la canción. No. Zuk badakizu, guk proposamen bat egingo dizugula, Oizmendi telebistatik Cyborgrekin etortzea, plazaz plaza eta kalez kale urte guztian zehar zorionagurra jenteari emoteko. Azeptetazu? Zeran, urte guztien, Urte guztien gogoz lanien. Benito Real Joan Bizeten dut. Maietzien da, urrizen da, Ja, orduan egin pozik. osta bakotzien, izen itzen Elton Be, Bai, urrizen horreta bitxik, noviembren boste arte. bueno. Leku edarra dagoelez, ba, Egi da. Apa, handrakizunak. Galderatzu bet, nonor zoriontzeko ongoan bebadeko zu, nonor, jake bigarren aztien, zoriontu, nonor. Zoriontu, ba, noviembrin ogota bilen Santa Cecilia egune, nie arreda Siciliri be, zorionutzen. Abitxu, ondo. Ba, bizok egin gendun primera komunioa alkarrekin, Lehen jaun hartzea. da, gero jana hartzea hori ze. Da, aizei bat, berak zanjuten doz, jaten da, Ondo. etxie garbitzu, terropak eta... Nebarrebak, baina zube kolaboren bizu, Ba, Apa, kaixo. Bueno, eta neure jornaltxue, bueno, hori oso garrantzitsu da beha. Zer lagundu bitxazu handratzu hori, Galderatzu bet. Ondo deritzozu ba, Cyborgen Bizkaia maitea bestia Sicilirentzako, berarentzako. Emongo txabu bai, mozutzu bet eta Cyborgen Bizkaia maitea bestia Sicilirentzat. baite. Bueno, Cyborgen Bizkaia maite, Sicili, zuretzako, muso handi bat. Bota, pa. Behantzago doan, betiko behan gizona be, nieko nietu behan gizona Bermiotarra dalez, Bermioko portuan. Bermioko portuan, Goizeko ordu bisetan, Bermioko portuan, goizeko ordu bisetan, eta besterik entzuten ez dabez, besterik entzuten ez dabez, besterik entzuten txo, atratuan zu batela, egize da. Neukiko zitu darlako, egile da, porque lo he visto yo. Urrilen agostuen amabizen, Franco Bermiora etorri. Agostuen amabizen, Franco Bermiora etorri, ekarri, katxalotia. Erritik, Pokemona, zu jarraitxu. Katxalotia, ekarri, Ai. katxalotia, Pum! Atzan usten taitzi, egize da,
neuk ikusi dodalako. Egize da, porque lo he visto yo. Zuetzako Cecilia Bermioko portuan eta Bizkaia Maite, Saibor! Bizkaia deitzen garena, milioi bat eta 58 biztanle gara orain, eta Bilbo hirigunea. Milioi bat eta 58 biztanle gara orain, eta Bilbo hirigunea. Busturialdea, Uribe kostalea, Artibai Durangaldea, Arrapita enkarterri, denok batera bizikara oso gustora. Eta Kanaria narekin Anboto da gure mendi altuena, Durangalde Urkiola aurkitzen deguna, Oka Nerbioi ibai garrantzitsuena, baina Bauraude baita Lea eta Ibai Zabal. Gelulaida eta Laga, San Antonio Busturin, Karrazpiotareta, Barrikan Murriola Ereaga, Izuntza Bakio eta Armitze zaterako. Ez bakarrik ondartzak baizik eta gauza, asko badago ikusteko gure Bizkaia maitea. Ereñon Santibamineko bazuloa, edota Herrigoitin, paisaje ederrena. Bizkaia tropikala, Bizkaia maitea. Horrela, guazen denok txaloka. Polito, lan ez doza, herririk txikiena, bestaldetik Bilbo da, hiri handiena. Bakionda, Gaztelugatxe deuna, Portugaleten dago, Zubi monumentala, Bilbon dago, Guggenheim da Begoña, ikusiko ditugu, artelan ederra, Balmaseda. Pasilloa, izano da gure, Irla magikoa, Gernikan da. Pasen. No pasa nada. Andrie, kaixo, egunon? Non ikustezazu? Oimendi. Eta hemen bai gaur? Ondo. Bueno, galderatzu bet, norbait zoriontzeko bilobak, seme alabak, ama barkatu. Bueno, ondo deritzozu guazenen euskararen txantxangorria bestia eskaintzen baldin badiogu Jon eta Gotzonentzako? Bai. Bale, oin galderatzu bet, hemendik erditzi pasetan dienak Pokemona dire. Kazen biguz mobiligaz. Pokemons. Galderatzu bete mitzute, olentzerok, zer uste duzu ekarriko txule olentzerok ongurtien?
erregiek, guruzumen. Osasune, Hori badakarrik. hori badat ez da txarrato, ez da txarrato. Zen bintzako da niretzako. Bueno besterik gabe, esan bezala, Euskararen txantxangorriaren abestiarekin joango gara, guazen, badakizue telesailarekin, esker mile. Eta, non hor gehiago, Non hor gehiago, Andri ez urizena? Ez, bueno, bai, gabaz ikusi. Bueno, mila esker, hemen dekogu, Bermioko portuan abestuko oskunean. Torri. Bai, Horretako Bermiora komisio horrek antzinu. Koinetu ez daiko Bermiotara. Koietu dako, nire gizona izen zan. Ire dako tritxona. Bermiota. Negi. Zulegi. Así que beitu, Bueno, honenak batun gara hemen, ez da? Hori. Bueno, Bermioko gaztelun bizidea. Bizi izen da. Aztanar. Gaztelunkoa zan. Nire koinetu. Bai. Gerniken San Juan Ibarren bizidea. Bueno, ni lehenengo busturi jen da onge Bermion bizinaz. Bueno, busturi, Gernike da Bermion, beitu, zema herri. Herri, Nire koinetuen analie be Dios. Berbetan dauz. Hau da elkarrizketa, Gero ikuskon Bermion Eskerrik asko. Bueno, Zue, agur. are joan die, aspaldi joan die. Bueno, oine eurentzako, ondo baderitzazu, eurentzako jarriko guz abestizek, ezazku, euren semea lamentzako eta bilobentzako, Euskararen txantxangorria. Andra Santarrak entzuten esku. Itxasorako kanpaia, lauzagar muski, hori muski bat. Txalo bero bat gure laguntzuntzako. Bueno, besterik gabe, goazen Andrearen abestiarekin, Euskararen txantxangorria. Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratxeko azken izpiari, eguntak izaldi. Mular gori egakada harin, lura hotan da emari. Erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Lau haizetara egan Bera gabila airean, hautan belarritan, zuertelean. kalearen bizia, herri honen irria, Euskararen txantxangorria. Haizearen magaleunean, edatu da oiua. Bihotzaren taupadetan hitzak, sortu du doinua. Ondatuek beren solasen, aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean, eten ez da dinaria. Lau haizetara egan, bera da bila
hemen jarraitzen du jaun Andreok bai, txikiak ertaina nagusiak, mundu guztia. Eta non, Gernika Lumoko plazan, norekin eta zure izena, zein jeba? Ni Lorenaz. Loren, eta zer saltzen dozu, salmentan zer dekazu gaur? Guk esnekiek daukaguz behien gaztaiek, ardien gaztaiek, jogurrak, esnekiek daukagu. Eta non dizatozte, bertotik Gerniketik? Errigoitin daukagu instalazioa eta gero han bertan Errigoitin eta Arrietan bebai bizi gara, baina instalazioa bera Errigoitin da, bai, Bizkaiganen. San Miguelen izango da. Bai, San Miguelen. Ah, amigo, vale. Zu ezagutzen duzu. Ai, noski. Bueno, gaur, salmentak zelan dijoaz, espero dugu ondo? Bueno, gaur apurtzu egun tristia da, holan egune lainotute atera da eta, bueno, zer saldu da, baina ez da egun fuertie gaur, ez. Bai. Web orrialderik edo nonbait saltzeko salmentak badituzue, edo normalin berton egota zarete, edo toki fizikoren bat, edo? Guk merkatuek daukaguz Gernikan eta Mungian, gero hilabetean behin lehenengo domeka Arrietan, eta askoz gehiago ez, gero saltzen dugu denda batzutan gure jogurrak eta gure gazta freskuek, baina gehienetan merkatuek eta hori, Mungia eta Gernika, eta gero feria batzuk, inguruko ferize, baina oso inguruen daukagu gure salmentak, ez gara mugiten asko, morgako ferize, Larrabetzun, Bermion eta holango feriak ingurukoak. Bueno, txoritxu batek izazte, esne kriston pila bat egiten dozuela eta pila bat saltzen dozuela. Bueno, pilo bat zoritxarrez esnie gero eta gio transformatu behako dugu. Ja, esne gordine merkatu gitzi doko, bai doko pasteleria batzuk, Gernikako pasteleriak, eta panaderia batzutan bebai dago, hemen Labakoan, bebai supermerkatu batzuetan, baina ja gazteak, aigo sinbiako da eta ohitura aldatu da eta zoritzarrez ez da konsumitzen inbeste. Baina horretarako gaude hemen, ohiturak berriz ere guk eraldatzeko, hortaz, jende gaztie, denok, zer da ba, geure esnie, geure gauria bertokoa, San Miguelekoa, eta, esango pa, izena zeuria zuia azte bat. Loren. Ba, bakizue, Labakoan da, hemen, Gernika Lumon, astelenetan ikusi ahal izango gaituzuela, edota Mungiko merkatu plazan, edota igandetan, esan bezala, Arrietan. Lehenengo domeka hilabetekoa, Arrietan. Ba, mila esker eta asko saldu. Bueno, baina pixkatxo bat geu aprobetzengo gara, behitxo hemen, aratzuletatxo bat daukat, Loren. Eta gaur gaude, goazenen Euskararen Txantxangorria lehen izan dugun abestia, hau da, asteartea da gaur, eta Joselu Anaiak Marina, hori abesti zoragarrian noreri eskainiko zenioke ba, seme-alabak edo norbait, bilobak, aita ama, norbaiteri, zorionak esateko edo, maite zaitxut edo, ez da ba, Marina abestia. Dizemetu eri, oparituko dira. Bale, zelan deitzen da bera? Urtzi, zuretzako, zure aitaren partez, Marina abestia, Joselu Anaiak. Marina, bihotzez maite zaitu, irrifarre ere horrekin, zoratzen baina uzuzu, ni maite zintudan gaur maitatzen zaitu, da ziurere Marina, bihar maiteko zaitu, ni maite zintudan gaur maitatzen zaitu, da ziurere Marina, bihar maiteko zaitu. Marina, bihotzez maite zaitu, irrifarre eder horrekin, zoratzen baina uzuzu, nik maite zintudan gaur maitatzen zaitut, da ziurere Marina, bihar maiteko zaitut, nik maite zintudan gaur maitatzen zaitut, da ziurere Marina, bihar maiteko zaitut.
irrifarre ede horrekin, zoratzen baina uzuzu, nik maite zintudan gaur maitatzen zaitut, da ziurere Marina, bier maiteko zaitut. Nik maite zintudan gaur maitatzen zaitut, da ziurere Marina, bier maiteko zaitut. Marina, Marina, bihotzez maite zaitut, irrifarre ede horrekin, zoratzen baina uzuzut, nik maite zintudan gaur maitatzen zaitut, da ziurere Marina, behar maiteko zaitut, nik maite zintudan gaur maitatzen zaitut, da ziurere Marina, behar maiteko zaitut. Baina, etorri, zuk nonor, seguru nau, zuk nonor dekozule zorion agurrek esateko. Zeure zemalaban bat edo, ez, baina, bueno, ongo hilien edo. Urrira arte, ez dako zemik eta alabipez. Orduen, datorren urrira arte, 2017 urteko urrira arte. Bai. Eta zure alabik eta zemik zelan deitzen dire? Zelan? Zelan deitzuten dire? Ixena. Ai? Hori esan, Ixena. Entzun. Batek Miguel Angel da bestiek Rosamari. Rosamari eta Miguel Angel entzako abestitxu betedik kotxago ba. Hemen ez da bizi, ez da bizi, hemen. Non bizi die ba? Gazteizen. Gazteizen bikuzkozkue, Euskal Teletik ikusikozkue. Bai, bitxu. Bueno, eta galdera baten bitxute, galderi da, Olentzerok zer uste dozu ekarriko txule ongo urtien? Olentzerok, karte dako zoio, biharra falta barik. Bueno, biharra semea lamentzako. Bizentzako. Bako biharra, bai, ez da izan. Jarraitu dizela. Bai. Ba, Rosamariren partez, Rosamariren partez, jokaldi taldearen, ai, ze polita da gure Bizkaia bere semea labentzako. Bale? Beti politxe, klaro. Politxe, geue bai, politxe gara eta. Geue bai. Eso ez. Ba, eskerrik asko Rosamari, ondo bizi. Rosamari, zure semea labentzako, Rosamariren partez, Jesus, zango ba, ai, ze polita da gure Bizkaia, ez da izango ba, ez da gutxiagorako, Jokaldi, animo! Arrantzaleak, tabaserritarrak, langileak, danok anaiak, itxasertzetik tale gorreraino, izan gaitezan danok alaiak, Lekeition darru Bermioko portua, Uribe kosta eta ezkerralde, gure jentea bai dala zanua, beti dago euskararen alde. Aize polita da gure Bizkaia, aize polita botoko dama, Usturilea arti baita arratia, Bizkai osoa da gure ama. Aize polita da gure Bizkaia, aize polita botoko dama, Usturilea arti baita arratia, Bizkai osoa da gure ama. Dago eta Putin zaharrak dauka muspozik, Bakioko txakolina hartuta, neska zaharrak
aizkolariak, txinga erute eta sokatira, arraunlari eta txirrindulari, ta gora beti atletikari. Aize polita da gure Bizkaia, aize polita